Garretek maila hobetu zuen eta bere da modan jarri zen. Elkarrekin bideojoko arrakastatsua sortu genuen. Block City Battle Buddies! Tira, beta pasean dago oraindik. Biribiltzen ari gara erroreak kentzen, baina zerbait esango dizuet. Bizitza perfektu xamarra dugu. Ez dibume bihurria, heldu bilakatuta, tamalgarria izuepenagarria. Nire goak moztuta, irudimena oiuka horra, nire jolazaren oinarria. Meategian, egun ta gau, beti eskulanetan, ikuskitpean, beti ez, egin inoiz atzera bizirik, sentitzen nahi. Donek etxe agentziako lana utzi ahal izan zuen. Bera eta Dennis festa ibiltari bilakatu ziren. Natalik bere gaitasun berriak mundu guztiari erakustea erabaki zuen. Bizirauteko autodefentsa. Eta bain hurbildu. Txaglaseko kaleak inoiz baino seguruagoak dira. Egurra, Natali! Eta Henrik? Jetpacka egin zuen, funtzionatzen zuen bat. Udan egiten, ara! Emozioz beterik, bizirik sentitzen naiz. Esto una pizgarri zaiai, bizirik sentitzen naiz. Otsoaren boterea beti zutik, bizirik sentitzen naiz.